Bueno, arratsaldeon beste larun batez hemen gaituzue grupeton utxegin gabe nola ez, beti egiten dugu moduan, bazkalosteko kafe ordu hontan edo siesta ordu hontan, gaurko larun bat eguzkitsu hau aprobetxatu, eguzkitsu eta hotz hau aprobetxatu nahi izan dugu, zuengana etortzeko beste behin. Gaur asterolez edo fideltasunez, gurekin izango dugu, fideltasunez egia esanez, ze Mikele gaur utxegin egin digu, bazkaria zuela tarteko, gaurkoan ez dugu gurekin izango, eta bere ordez, fitxaketa berri bat egin dugu, misterra bere garaian fitxatu genuen, gaurkoan ez dugu misterraren konpainia izateko plazerrik izango, baina fitxaketa berri batekin gatoz, gaurkoan gurekin Aitor izango dugu, arratsaldeon Aitor. Arratsaldeon Ander, eta irrikitan hemen, grupetoko zure podcastean parte hartzeko eta arratsaldeon entzuleok. Aitor gaurkoan grupetoko kanal hontan debutari dugu eta Aitor Mikelen antzera eta gure misterraren antzera bizitzako edozein arlotan aditua dugu, ez? Bizitza, kirola, pentsamentuak, filosofia, ekonomia, elikadura, zertaz ez dakigu, Aitor? Aditua ez dakit, baina, Sasi aditu horietakoa. Oida, hitzein sobran ite dugu, ondo geizki, baina, hortan bakigu eta hortan ibiltzera. Gehoia. Eta, goizean komentatzen nion, ez? Grupeton behin baino gehiagotan aipatu dugu gaia izan dela, pixka bat elikadura, ez? Jartzen gara, ederki bazkaldu ondoren solasean hemen, eta askotan ateratzen dugun gaia elikadura, eta janariak izaten dira, eta alde hortatik, Aitorrek, bat dela eta bestea dela, nik uste ezagutza baduela arlo hortan, eta aprobetxatu nahiko genuke, elikadura motak, makrobiotika dela, elikadurak ekar ditzaken arazoak, honi lotutako beste estres batzuk, komentatzeko asmotan gatoz, Aitor, esan bezala, bizitzako pasarte batzuk direla mediozuk bere garaian makrobiotikaren aldeko autua edo pixka bat elikadura gehiago zaintzeko autua egin zenuen, ezta? Bai, alaxe da. Hemen esan barra duela 4 bat urte edo, eukinula estetako arazo bat edo zerbait, eta egoera jarritzaitela, pixka neiko iuna, medikukin eta barritzaiten, jarri ziaten egoera nahiko itxusia. Eta ziratik ikusi nun, ez dakit emaitzak edo resultadoiek aldatu nahi balin manitun, nire bizitza estiloa norabait aldatu behar nula, ez? Eta orduan hasi nintzen, pixkat nire bizitza estilo hori eta aldatze aldera, elikauran eta pixka aldaketak egiten, ez? Eta orduan jendeakin hitz egiten, esperientzia berdinak bizitu izan zituen jendeakin hitz egiten, eta gomendatu zidaten pixka bat, makrobiotika mundu hau edo pixka investigatzeko, ikusteko, nora maten induen edo. Eta joan izan, lekun berria aditu baten gana horrego jarro, makrobiotika eskolako aditu bat, eta horre hasieratikan jarri dezkiten aldaketa batzuk nire dietan, nire bizitza estilon, eta pixkat konseju eta gauza batzuk, eta horra sinitzen pixkanaka zeral integrala, garaiko barazkiak, aldaketa batzuk egiten ez, eta ordutik hasi zen nola duela laburte, transformazio txiki bat, eta pixkanaka joan nintzen, nire estetako arazo hauek eta pixkanaka soluzioa emanez.
Gure entzule karniboro edo haragi jale hauek pixkat kokatze aldera, esaldi batean laburbildu beharko bazenu makrobiotika mundu hau? Bueno, azkenen nola definitu. Lehenik da behin, enuk esango dieta badenik. Makrobiotika azkenen nik ikusienagatik eta irakurrietenagatik eta ulertzetenagatik bizitza estilo bat, filosofia bat iruditzen zait. Eta da, nolabait, zure gorputza ikustea, natura ingurua ikustea, eta nolabait, zuri ongi datorkizun hori edo, sartzea zure gorputzen ez dakit, adibidez, ni balimanekan, ez dakit, pixkat kontzeptu zaila egia esan Ander, esplikatzen baino. Esaldi baten azaltzeko nahiko zaila ez? Pixkat esango nuke, naturak berak eskatzen dizun hori gorputzari ematea ez, leheno goizan komentatzen genuen adibidetako bat ez, neguan hotzak berak eskatzen du janari beroagoa sartzea, agian haragi gehiago, energia gehiago behar izaten dugu hotzari aurre egiteko, udako temperatura berotan aldiz, janari freskoagoak, hainbeste esfortzu suposatzen ez digutenak eta gure temperatura, gorputzeko temperatura baju mantentzen duten horietakoak, eta alde hortatik beste adibide askore bai ez, agian naturan bertan, adibidez, leno komentatzen zenuen ez, hotza egiten duenean, hostoak eta berak ere gorritu egiten dira, nolabait bero kolore hori hartzen dute hotzarekin batera, eta azkenean bi kontraste horiek ez, hotza eta beroa, tristura eta postasuna, bizitzak beran dituen ekilibrio horiek nolabait elikadurara transmititzea ez? Bai, azkenean hori da. Leno komentatzen izun eta nik ere gauza horrela ikusten dut ez, daudela nolabait bi energia mota, hor makrobiotika munduan deitzen direnak yin eta yang, ez? Bat da, yin da, energia bat, ozten zaituen energia bat ez, gaztelerazko hitza erabiliz, espanditu egiten den energia bat, eta jana berriz da, berotu egiten zaituena eta kontraitu egiten dena ez, orduan neguan, kanpoan hotza egiten duenean, naturak zei eskaintzen dizkigu, gauza beroak, barazketara begiratzen baldin badugu, zenario gehiago, lurreko barazki gehiago banun. Hori da, barazki gehiago, gure sukaldatzeko moduan ere, berriro egaztera, behar dut, oia presion edo gehiago erabiltzen dugu, gehiago mugitzen gara, entxalak eta horrelako gauzak ez ditugu beste jaten, ara gehiago behar dugu gehiago berotzeko, eta azkenan hori ekilibrio hori bilatu beharren gaudez, bestela ekilibrio hori hauste baldin badugu, jarraitzen baldin badugu neguan bezala udaran bezala elatua jaten, gauza gozoa jaten, izozkiak, entxaladak, negua iritsiko eta hauztu egin gora ez. Orduan nolabait, zure beharrak ikusi eta oreka hori bilatu behar da. Pixkat komplikatua da eta, Bai, azkenean filosofia osoa da ez, laburbiltzea nahiko zaila, ze esan dezun bezala ez da dieta konkretu bat, horren beste saltzen dizkiguten dieta horietako bat, eta hori ere komentatzen genuen ez, pertsonak izatez eta jaiotzez ezberdinak gerea elkarren gandik, bai konstituzioz, bai denetik, barrutik, ADN ezberdina daukagu, eta elikaduran bestalde saltzen dizkigute dieta batzuk unibertsalak eta denontzako teoria meintzat onak izan beharko luketenak, dieta mediterraneoa edo zer esanik ez, argaltzeko dieta horietakoak denei funtzionatuko baligute bezala, eta nik uste gizakiaren naturaleza edo ulertzen badugu behintzat, ezinezkoa dela dieta batek denentzako funtzionatzea, eta agian makrobiotikak soluzio hori ematen du ez, pixka bat filosofia bat da, baino elikagai batzuetara mugatu gabe, eta ateak pixka bat irikita utzita, bakoitzak bere burua ezagutu,
eta bueno, eguraldiaren arabera, urte sasoia, bizizaren lurraldeko klimaren arabera moldatzeko modua ematen dizu nolabait, ez? Eta beti garbi janda noski. Bai, hori xe da, horrela xe da. Ezinezkoaena da, bizi oraintxeetan Ego Amerikan, bizi Afrikan edo bizi Finlandian, eduki 10 urte, eduki 40 urte edo kirola egin ez egin, denentzako elikadura berdin eta magiko bat egotea, hori ezinezkoa. Bakoitza ditu bere beharrak, bakoitzak emozionalki inguru aldetik, bizitzako etapa aldetik, genero aldetik dauzka ezberdintasunak, eta azkenen ezberdintasun horrek elikatzeko moduare inoiz ez da izango berdina. Orduan, lortu behar da nolabait, irakurtzea, norberen gorputza, natura, eta kontestu horretan gorputza, natura, ingurua, nolabait oreka bat bilatzea. Eta hori da nik esango nuke da makrobiotika. Gero, makrobiotikak ematen dizkizuna tresnak inguru horretan, zu nolabait, oreka bat eta ongizate bat bilatzeko. Baina inoiz ez da egongo, edo nik pentsat horrela pentsatzen dut, dieta jakin bat denentzat perfektua izango dena eta denai emaitzak emango dizkena. Hori ez da existitzen. Hori ez, makrobiotika ni behintzat, zuei entzun da, eta pixkat irakurri detenan arabera, erramientak, zuk esan bezala erramientak ematen dizkizu, oreka hori bilatzeko eta aukera on bat zure burua ezagutzeko, ze gaur bertan komentatzen zenidan, ez, entzuleak kokatze aldera, Aitorrekin ere makina bat kirol saio partekatuak ditut, Mikelekin bezalaxe, hortxe biltzen gara mendian gora bizikleta gainean edo korrika edo dana dalakoa, eta azken 2 aste hauetan gertatutakoa komentatzen zenidan, ez? Kirola egiterakoan ondo behar bada, eta gero etxera iritsi eta bajoi bat bezala edo erdi mareoa bezala, eta horrek erakusten du makrobiotika irakurtzen dugu eta informatzen gara eta alik eta ondoen elikatzen saiatu ere baino beste aldetik zenbat geratzen zaigun ikasteko eta gorputzaren erreakzio horiek nundi datozen jakin ahal izateko, ez? Bai, era bat dauz. Eta nik uste egoera horien aurren klabea dela zure gorputza pixkat irakurtzea eta ikustea, ez? Nik askotan pentsatu dut, joder, orain gosari mota hau, bazkari mota hau, afari mota hau, eta iruditzen zaizu hori izango dela soluzioa eta hori izango dela perfektua. Baina nunbait zure bizitza estilo aldatu, beste behar batzuk sartu, eta iritsi naiz leheno neuzkan ohitura horiek berriz guztiz aldatzera ze etzien ongi zetozkidanak edo gabezi batzuk bilatzen dituen orduan aldatu, eta nik uste dela askotan dena gauza guztia bezala, elikadurare esperimentu bat, ez? Probatu gauza bat, ikusi ze emaitza dituen, eta esan, nik uste dut honek faiatzen didala beste, nik uste aldaketa hau egingo gula. Eta makrobiotika nik uste niri behintzat hori ematen dit, ez? Nolabait, ematen dizkit tresna batzuk, nire eukitzen ditudan sintoma horiek eta eukitzen ditudan kezka horiek, nolabait, experimentatzen joateko eta soluzioak bilatzen joateko. Eta hori makrobiotikaren punturik zaienetakoa hori izan liteke, ze onartu beharra dago gizakia izatez, erderaz esaten den bezala, que es un ser de hábitos, ez? Ohiturak hartzen ditugu eta azkenean eguneroko rutina hortan ohitura horiek mantentzen baditugu, buruak beti energia aurrezten du, eta hortik ateratzea molestatu egiten gaitu eta energia suposatzen du azkenean dena pentsatzea eta dena planteatzea. Beraz, komodona egiten zaigu, zuk esan dezuna, ez? Hau, gosaltzeko hau, bazkaltzeko hau eta afaltzeko hau jan, eta ondo funtzionatuko dut. Baina noski, kanpoko entorno aldatzen denean edo kanpoko estimuluak aldatzen direnean, agian ez dizu funtzionatzen egiten ari zinen dieta edo elikadura mota horrek, eta horrek behartzen zaitu dena aldatzera. Beraz, pixka bat gure izatearen kontra ere badoa, erabat aldatu behar hori, ez? Esfortzu hori egin beharra egunerokotasunean.
Ze bizitzan bertan gauza ezer ez da betirako, gauza guztiak aldatzen dijoaz. Eta gu pertsona bezala ere etengabe aldatzen goaz. Eta eduki behar du, nik uste arrakastaren klabea edo ongi bizitzaren klabea da aldaketa hori eta egokitzen joatea. Zu baldin bazea pertsona bat nun ez dezu nahi ezer aldatu eta nahi dezu mantendu beti egoera berdinean, nik uste ez dakit, imposiblea... Ez dago progresiorik ez, azkenen aldaketa eta hobekuntza eta bizitzan progresioa lotuta joaz. Bai, eta beharrezko zerbait da, ze etengabe gauzak aldatzen dijoaz eta egokitzapenerako gaitasun hori beharrezkoa duz, bestela jai dugu bizitza honetan. Bai, gainerako guztia aldatzen bada eta guk berdin jarraitu, hoxe. Askotan adibide garbia ez, gu baino helduagoa diren pertsonak ez badira egokitzen gaur egungo teknologietara, ja mundutik deskonektatuta eta mundutik kanpo bezala geratzen dira ez, ze azkenean ja gaur egun bai lan munduan, bai arlo sozialean eskatzen diren eta exigitzen diren zenbait habilidade, teknologiarekin lotuta bereziki, orain 20 urte, 30 urte, ez ziren pentsatu ere egiten, eta gaur egun berriz, ez bazara horretara ohitzen eta moldatzen, jai daukazu. Eta elikadurarekin ere antzeko zerbait ez? Bai. Nik uste, bilatu behar dituzula azkenen, ezin ezu zerbait, ez dakit, ezin ezu aurre ikusi hemendik 5 urtetara ze pasatuko den, edo 10 urtetara ze pasatuko den, eta adibidez, ezin dezu egin nik pentsatzen dut hemendik 10 urtetara hau gertatuko dela eta orduan hau ikasiko ez, baina egitea daukazuna tresnak prestatzen jun, bizitzan datotzen aldaketa hori eta egokitzeko, bai. Eta nik oraindik asko ikasteko eta asko faiatzeko eta esperimentu eta proba asko egiteko, baina nik uste, elikaduraren kasuan makrotika, baina bizitzako beste esparru batzutan beste gauza batzuk izan daitezke, baina nik uste dela klabea, tresna horiek eskuratzea bizitzako aldaketa hori eta egokitzen joateko. Eta makrobiotika bera, orain, nola baita esateko izena hartu duen filosofia edo pentsaera bada, baina, zuk behar bada horregatik hartu zenuen bide hau, baina makrobiotika izan gabe ere, elikaduraren inguruan jasotako informazioak, horri dedikatutako ordu guztiak eta horrek denak ere, makrobiotika izan edo beste zerbait izan, ni seguru nago balio izango dizutela eta balio izango digula edozeini horri denbora dedikatu ezkero, ze beste soluzioa, zuk esan bezala planteatzen diguten soluzioa, zera gauzak berdin egiten jarraitu, nola baita esateko pastilla magiko bat hartu, eta errezatzea gauza ez okertzera joateko, eta bizitza normala egiten jarraitu alizateko, ez? Bai. Azkenean, nik ez dakit kritika edo zer den, baina, medizina, ohiko medikuntza honek ez, nik uste horretara jokatzen duela pixkatez, nunbait, esaten digu, zuek dena ondo egiten duzue, biztanle paziente hogaren hori edo, zuek dena ondo egiten duzue, jarraitu bizitzan gauza berdinak egiten, ez aldatu zuen bizitza ohiturak, baina hemen daukazun gaixotasun hau soluzionatzen saieste aldera, konpontze aldera, pastilla magiko hauek emango dizkizut. Eta ez dira joaten ez dakit arazo horren iturburura edo arazoa nondik etorri den edo investigatzera. Ez dakit, esaten zute jarraitu berdin eta bitartean pastillak hartzen edo dena dako hartzen. Bai, eta gainera hau da soluzio bakarra, ez dago beste soluzio horiek esaten dizute. Hori da, nire gaixotasunen kasuan colitis ulcerosa edo Crohn edo delakoa esan zidaten hasieratikoi kronikoa zela, bizitza guztirako, eta bizitza guztian zehar pastilla batzuk hartzen ibili beharko nuela, oraindik ez zutelako
gaixotasunaren soluzioa bilatu, eta, bueno, bizitza berdina egiten jarraitzeko, baina bitartean pastilla batzuk hartzen, ez? Eta nik hasieratik ez dakit, buruari bueltak ematen jarri nintzen, eta esan nuen, ez dakit, gaixotasunera ekarri banaute, gaixotasunera etorri banaiz edo, ez dakit... Bai, atzera buelta ere izango du, ez? Arazoa nun baita egongo da, edo soluzioa edo, ez dakit, arazoa etorri balin bada, soluzioaren nun baita egongo da, ez? Bai, eta etorri bezala joan daiteke, bai, alde hortatik aurrekoan irakasle batekin kontutan, da arek ere esate zuen, ez? Gure gizarteak funtzionatzen duela sintomen arabera. Eta haren adibidea zen, enpresek gaur egungo situazioarekin, jokatzen dutela pixka bat, hori, gauzak nola datozen begiratu, eta horren arabera moldatzen saiatu, etorkizunera begira aurrera jarraitzeko, eta bizira ahal izateko. Eta gogora etorri zitzaiten medikuntzaren kasua, guk hainbatetan hitz egin baitugu horren inguruan, eta medikuntza ere adibidegarria da, hori, sintomen arabera funtzionatzen duelako, inoiz ez delako ia arazoaren iturburua, zuk esan bezala bilatzen, eta alde hortatik kontzeptu arazo bat ikusten dut, ze hori denari soluzioa ematen diogu, pastilla magiko baten bitartean bizitza normala edo arazo hori sortu duen iturria identifikatu gabe eta zer esanik ez erradikatu gabe. Bai, hori hori da. Eta gainean nik uste ideia horren atzean bai daudela interes pila bat, ez? Baita ere. Nik uste adibidez gaixotasunak bilatzen bali badira eta gaixotasun horientzat pastillak edo denarakoagoa daude, hor dago eta kronikoa balin badira gaina eta pazienteak bizitza guztian zehar pastillak hartzen ibili behar badu, hor dago negozio bero bila, ez? Hemen daukagu jendea pastillak hartzera kondenatuta bizi guztian zehar, atzeri daude multinazionala, bai. Industria guztia eta horrelako gauzak, eta jarraitu ezatela pastillak eta gauzak hartzen, ez? Gu negozio egingo bitartean eta esango dugu kronikoa dela. Eta bere jarraitzeko, beren bizitza ohitura toksikoekin, ez da ezer pasatzen eta Bai, pixkat nik uste badago laborratzetik interes bat, eta gizartearen aldetik bestalde kontzeptu arazo bat, ez? Nik enuke esango medikuak konstiente direnek soluzio hauek multinazional hauentzako benefizio direla, baina jaiotzetik erakutsi diguten medizina estiloa dela, eta hori ez dela inoiz kuestionatzen, eta hori kuestionatzen dutenak normalean ez direla medikuak izaten, baizik eta beste aditu edo mediku ez ofizial batzuk, eta askotan konfiantza handia behar da hauengana jotzeko eta hauei kasu egiteko, ze beti mediku baten hitza ia kasu gehienetan beste guztiaren gainetik hartzen dugu, eta alde hortatik ikusten dut arazoa, hori sintoma bilatu nahi duenarentzat, zuk egin bezala, ez? Bere iturria bilatu behar ditu, ara eta ona mugitu eta bere burua informatu, azkenean informazio hori ere arazoa den bezala eta lortzea zaila den bezala gure buruarentzako ere aberasgarria da, azkenean ikaste prozesu baten sartzea, eta nik uste balio dizula zure burua askoz ere hobeto ezagutzeko, eta sortea izan ezkero, hori sintomak identifikatu, arazoaren iturburua bilatu eta soluzioa bilatu ahal izateko, ez? Bai, hori da. Eta, esan beharra dut, oraindikan, ez dakit, naiz eta sintoma aldetik eta perfecto egon, ez euki inungo arazorik, oraindikan, ez dakit, jarraitzen dut nire... Bide luzea, ez, oraindik? Bai, nire medikamendu, nire gauza txikiak, ez ditut kantidade handian eta ez horrelakorik hartzen, batzuk zerbait hartzen dut, oraindik jarraitzen dut horretan, eta ez dut soluzioa bilatuta, ez dut alde batera utzi. Oraindik kasu egiten diot medikuei eta medizina tradizional honi. Eta behar bada
jarriko nahi sakonago investigatzen eta soluzioa ematen, baina behar bada iristen naiz puntu batean non esaten dudan. Ez dut ezer aurkitu eta kondenatuta nago medikuei eta medizina tradizional honi kaso egitera. Behar bada horretara iristen naiz. Baina, nik ez nuera nahi da, eta ez dute orain ere ez duda nahi da konformismo horretan erori ez. Bai, saiatu gabe bintzat ez utzi ez. Eta horrela utzi ez. Ni saiatuko naiz aleginak ingo ditut, eta behar bada iritsiko naiz konklusio batera non esaten dudan ez dago soluziorik. Bale, orduan lasaituko naiz ez lehenago. Eta kaso, puntu hori beldurgarria ere izan daiteke ez, zuk esan bezala, soluzio ezberdinak edo aldaketak proposatu dituzu bizitzan, implantatu ere bai, eta aldaketak emaitzak ikusire bai, baina ja medikuaren konsejuari muzin egin, eta hartu beharreko sendagai horiek erabat uzteko salto hori, agian beldurgarri xamarra ere suertatu daiteke ez? Bai, behar bada, nik uste horrelako erabakiak ez dituzula bakarrik hartzen eta beti kontua handiz hartzen dituzula ez. Eta inguruan babesa duzunean eta, tentuz ibiltzen zara, eta bibiliko naiz, eta ikusiko nola, baina bai, babesa bilatuko dut. Jende gehioren laguntzat joango naiz. Eta, ez da igual behar da pauso berriz dago, baina, salto egin. Eta, atzera bueltatzeko... Bai, beta beti dago, ez? Eta kasurik txarrenean ere zer. Saiatu naiz, eta... Ez galtzekorik ez? Hori da, igual, ez da, egoera asko kertu ez dut uste. Ja, sustoren bat igual beharra da, baina, oraindik gaztea gara eta gerra asko emateko geratzen zaigu, beraz, bai, nik uste probatzeagatik eta saiatzeagatik ez zer galtzekorik ez. Hor, komentatzen zenuen, orain urte batzuk identifikatu zutela gaixotasun, estetako gaixotasun hori, eta ordutik hasi zinela, pixka bat informatzen, zure burua jazten elikauraren mundu hontan, eta nolabait elikadura ere aldatzen. Alde hortatik, pixka bat nabarmendu nahi zenituzken aldaketak, edo hasita berehala notatu zenituen hobekuntzak, zein izan ziren? Bai, adibidez hor, egin nituen aldaketako bat, eta niri izugarrizko, ez dakit, onura egin ziana zen, pasta refinatuak edo deitzen denak, bai, pasta konbentzionala ez? Pasta konbentzionala, normala. Bai, hori da, eta arroz txuria, eta olako gauza guztiak utzi dituen alde batera, ogia eta hola, ogi industrial hori, eta hasi nintzen arroz integrala, artatxikia, kinoa, horrelako zerealak sartzen. Lehenengo, digestio aldetik izugarrizko bekuntza egin zidaten, eta gero bai horrek azkenen zereal integral horiek ematen dizute luzerako energia dena ez. Eta energetikoki eta askoz energia gehiorekin hasi nintzen sentitzen. Eta gero bai, esnekiak, esnea eta horrelako gauzak ere alde batera utzi nituen embutidoa eta animali proteina sartzekotan hasi nintzen petxuga dena edo tortilla horrelako aldaketak eta gero gaietak eta gozoa dena azukrea eta alde batera utzi eta gehiago utxune hori barazkien bitartez eta orekatzen ez. Nola bait esateko, janari prozesatu guztiaren ordez, janari integralago edo naturalago bat bilatu ez? Bai, hori da. Eta, lehenengo aldaketa, nigo horatzen dut, hasita aste batera, bi astera, ez zinuen sinistu, izugarri izan zen, azal guztia arpeko momentuan nituen grano pila bat eta hola. Eta azal guztia eta egin zeiden guztiz garbitu. Aste batetik bestera, edo bapateko kanbioa? Bai, ez dakit, bi asteren bueltan edo azala hasi zen lasaitzen eta granoak eta joan zizkiten alde batera.
eta energia aldetik da askoz indartsuago eta gauzak egiteko gogoi horekin eta sinitzen sentitzen. Eta bai, ez dakit. Gero esan barra dut, elikaura nik uste ez dela izan aldatu nuen gauza bakarra. Nire bizitza estiloa edo nire gauzak lasaitasun gehiorekin hartzen saiatu nintzen. Estresa murrizten igual? Bai, hori da. Eta nik uste aldaketa hasi nintzela maila guztietan ematen, bai elikauran, bai bizitzako egoera ezberdinak hartzeko moduan, eta denak egin zian onura. Ja, azkenean guzti, joan naiz gauzak aldatzen eta hola. Azkenean, tripetako arazo honen ondorioz, pixka bat, esan genezake, bizitza hankaz gora jarri zenuela, alde batetik elikaura eta beste alde batetik, hori arazoei aurre egiteko modua edo pentsatzeko modua aldatu, eta kanbioak segituan etorri zirela, ez? Eta bi asteren buruan, ja, hori, azala bera ere nolabait esateko aldatzen hasi zitzaizuela, ordutik ona, mejoriarik edo zerbait aldatu duzu orduko dietatik gaur egun gora, prozesuak jarraitu du eta mejorak gero eta hobeak izan dira, pixkat, nola joan da gaur arteko bideo hori? Bueno, aldaketak egin ditut, eta beti joan naiz iturri ezberdinetatik informazio ezberdina ikusten da esaten, jode, leheno egiten nuen modu honta, orain saiatuko naiz modu honta egiten ez, hor lehenoenekien hau eta orain hau gehituko diot. Egia hasierako momentu horretan espezialista batekin edo hasi nintzela nolabait aldaketa horiek ematen, da gero espezialista horren laguntza alde batera utzi nuen, etorkizunean berriro diot hartzeko berriro berarengana joateko asmoa dut, baina egoera ezberdinengatik enaiz joan urte hauetan, baina bai, iturri ezberdinetatik liburuetatik, interneten kurtso bateo zerbait egin dut, gero bideoak eta gauzak ikusi ditut, eta aldaketa joan naiz gehitzen. Eta pixka leheno esan dudana, esperimentu hori egiten, da ikusten, nire gorputzean ze reakzio duen, eta nola sentitzen naizen, eta horrelako aldaketak egiten joan naiz, bai. Eta pixkanaka behar bada, medikuak emandako medikagai horien murrizten, edo gaur egun oraindik medikuak esandakoa rajatabla betetzen duzu? Egia esan, medikuak esandakoa betetzen dut, baina gauza da, hasieran arazoa edukinuean nahiko ilun jartzen ziatela egoera, nire estean nun baitetzuen ondo, eta hasi ziren medikamendu simple batzukin nahikoa izango behar bada nahikoa ez dela izango, eta gehiago beharko nuela, orduan injekzioa eta horrelako gauzak soluzio izango zirela edo esan ziaten behar bada, eta orduan bai nire familia eta bai eta beldurtu ginen, hori esan zigutenean ez, orduan hor hasi nintzen pixka bat laketak ematen ez, likauran eta delakoan, eta hor gero hasi ziren nire analisiak, ondo analisiak eta gauzak hobetzen. Eta orduan, injekzio horiek beharrean edo, beste pastilla suabego batzuk eskaini zizkiaten. Eta aldaketak ematen joan nintzen da, nire gorputza gero ez da hobeto sentitzen ari zenean, 3 pastilla beharrean edo, 2 pastilla edo jarri zizkiaten. Eta orain horrekin jarraitzen dut. Baina bai egon zirela, beraiek, aldaketa horiek beraien aldetik ez. Hau behar duzu ez, hobetu duzu, orain zerbait suago bat emango dizut. Eta baina bai, nire aldetik rajatabla jarraitut, eta oraindik ez dut pauso hori eman da ez ditut gauzak aldatu. Baina bai joan ez dela hobeto sentitzen. Eta medikoei alde hortatik ez diozu bronka pixka bota, esan behar bada, nik hau egin dut, probatu dut hobeto jatea, hobeto elikatzea, garbiago jatea, eta hasieran hain ilun irudikatu zeniaten egoera hori, gaur egun argiago dago nik egindako esfortzuaren arabera, eta bestalde zuek aipatu ere egin ez zenuten soluzio batekin
lanean jardun da, ez? Ez pastilla edo kasuriko kerrenean indizioetara joz, baizik eta arazoaren iturria bilatuz eta elikadura eta bizitzeko modua aldatuz, ezta? Bai, bueno, beraiek azkenean ni naiz paziente bat gehiago, bera dituzte 10.000 paziente eta ni naiz bat gehiago, eta nire ikusten diate 6 hilabetez behin, ordu laurden batez. Eta azkenean numero bat gera, ez? Sakonak egiten eta, nola? Azkenean numero bat bihurtzen garela, ez? Bat gehiago, listan dagoen pertsona bat gehiago, eta hori, egia esan, zuk egin bezala, esfortzu hori norberak egin behar dugu gure soluzioa bilatzeko eta sendatu alizateko, ez? Bai, noski baiet. Azkenean, beraien aldetik ere ulergaria, ez? Dauzkazunean, demagun, 100 paziente, ez? Etxeango 100 paziente horien banan, beraien soluzioa bilatzeko 100 eta ez, azkenean bereek egitu dute normalan bezala eta denborak uzten dienan arabera, errexena, ez? Zu daukazu hau, egintzazu hau, hau hobetu da, orduan hartzazu hau, baina ez dute erreflexio sakona bat, aratago ez dira joaten. Hoi nik uste norbearen ardura dela, eta horretan ari naiz. Hor, aldaketetan askotan komentatu izan didazun kanbio nagusitako bat izan zen, elikaduraz pixkat aldatu ez, janari integralagoak, osoagoak edo naturalagoak sartzearekin batera, energia txute hori edo plus hori bezala ez, eta askotan, elikadura tradizionalean edo ohituta gauden elikaduran behintzat, hori, azukre asko duten janariak, momentuan txute hori ematen duten kafeina bezalako jakiak erabiltzen ditugu, baina gero, tripa betea edukiko dugu, baina hauetatik lortzen dugun energia ere mugatu xamarra, eta behar bada, horrek berak urrungo otorduan berriz ere beste txute baten beharra eskatzen du. Zuk alde hortatik, bai notatu zenuela energia, luzeragoko energia bihurtu zela, ez agian txute bat, baizik eta egun guztian energiaz ikusten zinela, eta alde hortatik salto bat, ez? Bai, hori da. Azkenean, zeral integralak eta hori niri behintzat, nik uste hori egiten dutela, iraupen luzeko energia hori sartu. Eta txutetik txutera edo ibili horren beharra alde batera utzi. Eta hori da nik sentitu nena, ez? Zeral integralak sartu, eta nola energia gehi horrekin, eta janari prozesatua eta azukre eta gauzak alde neurrian ekidinez, eta hori, energia eta gauzak ditu askoz gehiago eta konstanteago. Eta nik hori, lehenoen nuen hartzen da, bain ere ez da, kafea eta horrelako gauzak txute horien beharra ez du sentitzen, energia ukitzen du normalean, eta hori. Alde hortatik gure gizartean behintzat kanbio ematea, ni behintzat nahiko zaila ikusten dut ez, badago kultura hori, kafearen kultura hori, eta jendeak aitortzen du, txute hori behar duela, eta kafea gaina ongi ikusita dago ez, hortik ateratzea eta nolabait energia hori janarietatik modu konstanteago batean lortzea, kanbio handia ikusten dut gaur egungo gizartean. Bai, behar zail xamarra. Bai, zaila da, ez dakit askotan hori da ere daukagun beste arazoa ez, kulturalki dauzkagu gauza asko oso errotuta, oso kulturan sartuta. Oso barneratuta, bai. Eta oso barneratuta ditu gauza asko ez, eta askotan ohitura barruan daude eta ez du ez da planteatu ere egiten ez. Eta, egiten dut, nire gurasoek egiten dutelako, nire ingurukoek egiten dutelako, eta onta ohitu naizelako. Eta nola aldatuko dut, hau da egin beharrekoa edo. Eta inoiz gara jartzen pentsatzen, ohitura horiek behar nundi datozen o zerrati dauen edo. Ez, ez dakit, kafea, igual jendeak hori behar du, eta horrekin bizi da ondo, eta hori da behar duena, ez da nire kasua. Baina, nik askotan bai pentsatu izan detena...
Bai, bueno, bai, hoi egia da, bakoitzak bere buruarekin ikusiko du zer egin, baina bai pentsatu izan dudana, informazioa irakurrita eta medio ezberdinek esan dutenen arabera, gaur egungo kafe kapsula horren famosoa diren kapsula hauetan, kafea benetan euneko oso baju batean etortzen dela, eta, bueno, kapsula horietan ia deneti dagoela zaporea emateko, kafea izan ezik ez, eta pixka bat horren arira pentsatu izan dut askotan, kafea ere zerbait placeboa izan daitekela, kafea hartu gabe, asko esaten dizute, ni kafea goizean hartu gabe naiz pertsona, eta agian kafeina efektu hori baino gehiago, placebo efektuare izan daitekela, ja hori ohitura bihurtu delako, eta ni kafe hau gabe pertsona ez naizelako, ez? Bai, behar da, eta hori da igual, ez? Ohitu dira kafe hartzera eta horrek berai iruditzen zaie ez dakit onura jakin batzuk ekartzen dizkela eta hori gabe ez dutela beren eguneroko aurrera modu gokian eman. Eta bueno, placebo izan edo ez izan da onura egiten badie, jarraiz dezatela, ez? Nire askotan erreflexio hori egiten dut, ez? Makrobiotika, ez dakit, egiten duten otorduetan edo jaten duten gauzetan. Benetan onura egiten ari zait. Onura egiten ari zaidalako, edo nik pentsatzen dudalako onura egiten ari zaitela, eta gero horrek ekartzen dit nolabait onura gorputzean. Askotan nik uste dela kontzientzia edo buruarekin buruak hor lan asko egiten du, bai. Bai, eta ez dakit zenbaten ainoen askotan burua edo gorputza edo nik uste denaren arteko kombinazioa dela, eta dena jarri behar dela harmonian. Bai, eta azkenean pixkanaka evoluzionatzen goaz ez, aurrekoan ere burura etorri zizaian, orain urte batzuk Euskal Herri mailan behintzat kirolariek eta herri kiroletan eta apustuetan ibiltzen zen jende honek, esaten zuten kirolean errenditzeko egunean txuleta bat edo ikaragarrizko kelpila jan behar zutela, energia izateko eta kirolean gero errenditzeko. Eta gaur egun hori barbaridade bat iruditzen zaigu eta parra egiten diogu, aspaldiko astakeriak zirela kontsideratuta. Eta gaur egun seguro, gaur egun egiten ditugun beste zenbait gauza, hemendik 20 urtera ere, astakeritzat hartuko ditugula. Aurrekoan irakasle batek zioen, orain 20 urte normala eta ia arrunta zena, gaur egun aspektu askotan ilegala ere bihurtu izan dela. Adibidez, emakumearen ganako tratua eta emakumearen eskubideak adibide oso garbia dira, ez? Orain 20 urte eta gaur egun ez daukate zer ikusirik, eta orain 20 urteko zenbait praktika gaur egun ilegalak ere badira. Eta elikaduran ere, nik uste aldaketak etorriko direla orain arte bezala, eta gaur egun egiten ditugun gauza askori parra egingo digula behar bada hemendik 20, 30, 50 urtera. Bai, eta berriro ere leno aipatu dugunera itzultzen gara, ez? Aldaketak konstantea dira eta gizartea eta bizitza etengabe aldatzen doaz. Eta hor akatsa da, nolabait pentsakera estankatuta geratzea. Bai, hori da. Euki behar da azkenean, nolabait pentsakera zabala edo ideia berrietara edo gauza berriak iristera prest egon behar zara, ez? Eta jakin, ezer ez talela betiko eta behar bada gaur, ez dakit, iruditzen zait hau dela hobena eta honek ematen dizkidala onurak eta lasainago horrekin, eta behar bada dena hankaz gora jarri eta beste zerbait, ez? Eta ez dakit, ezin gera zertara lotu eta aldaketara egon behar gara. Bai, azkenen begiak burua bentsat irekita izan, tendentzia berriei eta kaso egiteko, eta agian bizitza guztian ontzat hartu duguna kuestionatzeko gutxienez. Hor, kafearen ohitura aipatu lehenago, beste ohituretako bat oso errotua gure gizartean, zerbeza edo alkohol kontsumoa da. Honen inguruan ze informazio edo ze ikuspuntu hartu duzu urte guzti hauen ostean? Ze ematen digu alkoholak eta zer kentzen digu? Zer ematen digun alkoholak? Energia aldetik berriz energiaren gaira itzulita.
alkoholak egiten gaituena gorputzan asko hoztu. Alkohola da oso gazterazko hitz erabiliz oso energia espansiboa. Eta bueno, neguan adibidez asko hoztuko gaitu eta gorputza egiten du asko ahuldu edo debilitatu. Orduan, behar bada oso tenso baldin bazaude edo udaran bero asko duzunean eta alkohola edo zerbait hartzea estimulu bezala igual behar bada bai. Baina hortikan ja egunero hartze hori eta kulturan hain sartu eta hain normala den hemengo pote hori ez, hemen... Bai, bueno, ez zait iruditzen oso ohitura ona denik, hori, osasunarentzat eta... Gainera hor, alkoholak berak sortzen duen kalteaz gain, alkoholak berarekin dakartzan efektuak ere komentatu izan dizkidazu ez, alkoholak energia mota bat izanik, beti eskatzen duela kontrako energia, eta hori izan daitekeela, askoren kasuan zigarroa, edo ikaragarrizko otorduren bat, ardo botella batekin, edo bestelako gauzak ez? Bai, hori ere beste kontua, alkohola da energetikoki oso gauza estremoa. Nola zaitu asko, adibidez, enaiz hartuko kontu horietan, baino nik bagarrik entzule hori eta Ander zuri esango dizuet gauza bat, egiteko esperimentu txiki bat. Proba, badugu, Gurpeton, proba. Ados, ikusi. Desafioa hartuko dugu. Adibidez, gazta gor baten inguruan edo oain gazta, bardi gazta edo, eharra nire jaten dute. Idia zabalgoa, adibidez. Bai, hori da. Horren ondoan beti egongo da ardoa, edo gehienetan. Jende gehienak egiten duxe. Gazta ardoarekin, edo barbakoa batean nun haragi pila dagoen, beti egongo da hor laguntzeko alkohola edo zerbeza edo dena delakoa. Eta bai hori da, azkenen zuk alkohola edo zerbait estremoena sartzen baduzu, beste aldeko beste zerbait estremoa sartu behar duzu, haragia edo ez dakze. Bueno, gai honek beste ordu bat, beste 2 ordu, 3 ordu eta egunak eskatzen ditu azaltzeko eta zerbait komplexuan ez oraingoz utzi egingo dugu beto, Ander. Bueno, kuriosoa da, baina beste alde batetik eta ni behintzat idea handirik eduki gabe esan genezake zuk esan dezuna ez, gazta fuerte batek, Idiazabal gazta batek eskatzen digun bezala edo barbakoa edo sagardoteki batek alkohola eskatzen digun bezala, ia inorri etzaio okurritzen lenteja batzu jaten edo zekale batzuk edo bazkaltzen ardo botella ikaragarrizko alkohol edana egitea ez. Azkenean gorputzak berak ere, pixka bat, informazio hori jakin gabe ere, badakiela nolabait zerekin lotu ez? Bai, azkenean horregatik nik ulertzen dut makroetika eta mundu hau dela nolabait ingurua, natura eta zure gorputza eta interpretatzeko tresnak ematen dizkizu, deitu disiplina. Baina berez arau horiek, energiaren arau horiek eta behar horiek eta naturan, gure gorputzan badaude. Senak berak ez? Bai hori, jakin gabe edo jakinda gure gorputzan nola bauzka patroi horiek edo gauza horiek, ezagutza horiek edo behar horiek. Bai, jaiotzetik datorren instinto bat ez? Bai, nik askotan grazia handiak egiten dut, behar badagoa ari naiz liburu batzuk iragutzen, makroetikakoak edo energia gauza ezberdinak lantzen da. Gero ikusten dut, nire aitak edo nire amak edo ingurukoek edo, igual otorduetan egiten dituzten, ez dakit komentarioak, adibidez lehengoan, aitak komentatu zuen, eiztariak edo eizatzen dituzten uso horiek edo basurde horiek edo horiekin horiei laguntzeko ardo gorri fuerte bat eskatzen diola gorputzak edo eta berriz arraia jaterakoan zerbait suabe joa eta
hori da azkenean, makroetik esan ez, basurdea eta holako animali basatiak oso estremo bateko dira, jan estremo bat, orduan behar duzu hori konpensatzeko, orekatzeko, beste energia estremoa, orduan alkohol fuerte bat behar duzu, ez? Eta holako ezagutzak eduki gabe, beraiek, ez? Azken gorputzan beharra entzun da eta hoxe, ez? Kurosa egiten zaigu. Beraz, esan daiteke, janari bat, ez dakit, energia mota batekoa edo bestekoa izan, janari estremo bat balin bada, hau da, energia asko, edo ez dakit nola deitzen diozun, janari fuertea, esaten duguna balin bada, honek ekarriko digula, beste aldeko janaria, edaria edo lagunduko diona ere, beste energiako izatea eta gainera fuertea. Bai, adibidez hartzearen. Zu, oreka demagun dagoela 0 puntuan. Zu joaten balen batza orekatik alde bat minus bostera, ez? Eskatuko izula gorputzak hori orekatzeko minus bost gehi bost, berriz orekara 0ra joateko. Ez? Vale. Zuk orekatik alde batera urruntzen bazara, oreka horretara bueltatzeko, diferentzia hori beste aldera eskatuko dizula. Eta esan genezake, janari integral edo naturalagoekin, naiz eta hauek ere energia bat izan, bost desbideratu beharrean agian bat desbideratzen garela, eta nolabait konstante mantentze hori erresago egiten zaigula, eta hori dela osasungarriagoa. Aitor, ez dakit, hor zauden, ni behintzat ez zaitut ezagutzen, moztu egin dela ematen du, oraingoz. Ea berriz konektatzeri badugun, oso debate interesgarria zijoan Aitorrekin, gaurkoa pixka bat ezberdina entzun izan duzuenaren arabera, beste perspektiba bat ekarri dugu, ez? Gu beti hori okel jaleak eta arro esaten dugu baina, ez? Eta Aitorrek, bere kontatu digun arazotxo hori medio, bere garaian aldaketa hori egin behar izan zuen, eta beste ikuspegi bat, ez? Eta asko informatutako pertsona, eta benetan, soluzioagian ekarri dion bide bat izan da makrobiotika. Aitor, ez dakit, orain entzuten nauzun? Bai, entzuten dizut. Moztu egin da? Martxan, ez dakit zer egin duan, zer pasaren, barkatu hander. Jarraitu. Zenion erekin. Ez dakit zer hainitzen aipatzen ere. Galdetzen izun uste dut, hori, nolabait ekilibrio hortatik gutxi ateratzen gaituzten janariak eta nolabait oreka mantentzea erresagoa egiten digutenak, hori, janari naturalak edo janari integralak osasungarriagoa direla, estremo horiek baino. Bai. Azkenen, zuk orekatua sartzen baduzu pertsona bezala ere orekatua ongo zara. Eta estremo batean mantentzen bazara, hori ez baduzu orekatzen, adibidez. Orain joko korrago? Bai, adibidez, zuk, imaginatu, elikagai, animali jatorriko elikagai pila jaten badituzu, hori dela nire kasua izan liteke? Bueno, baina zuk, ez eduzte kasua, nik zekero zuk igual, animali jatorriko elikagaia jaten dituzu, gero igual barazki asko. Barazkiak ere asko, hori ere egia. Hori da. Eta, igual ez da orekatuena ere, baina, oreka baten baten duzu ez. Baina, zu mantentzen balin bazara estremo batean, eta ez baduzu ondo orekatzen, ez da, igual bihurtuko zara oso pertsona, adibidez. Nik gusten dut hor, azal gorri-gorria dutenak eta tripa kriston kupela dutenak eta tripa gorgorra dutenak eta hori animali jatorriko elikagai asko sartzen dituzte eta berriz barazki eta horrela gutxi eta bihurtzen dira oso pertsona itxiak, oso zurrunak, ahots grabea, oso pertsona tensoak, ez?
eta estremoietara ematen zaituzte. Bai, fisikoan ere ikusten da, ez, bai, esan tripa gogorra eta bai, ikusten zaie batzuei, bai. Eta berriz beste estremoko, igual, animali jatorriko elikagaik ez, dena barazkiak, dena... Erabat, ihartuta. Bai, eta pertsona isiak, ahotsare, isia leuna, pertsona beldurtiak, deskonfiatuak, bueno, eta gero beste, estremoetan ibiltzen, nikoan jaten dut estremo bateko gauza, eta gero beste estremo bateko gauza, eta hola, oreka batean ibizirena, baino estremoan bitartez lorturiko oreka batean, gero oso pertsona igual bipolarrak, eta bla. Bueno, ez dakit olako gauza zenbateraino dien egia, zenbateraino ez, baina, nik observatzen dut, eta, gauzatzutan ikusten ditut, evidentziak eta gauzak. Bai, askotan komentatu dugu, ez, honek, besteak beste, horren adibide garbia da, juerga eta resaka, ez? Larun bata izan laiteke estremo bat, energia eta denak umore ona eta jendearekin partekatu behar hori, eta noski alkolarekin lotuta, eta igandea berriz izan daiteke, justu kontrakoa ez, bakarrik egon naia, buruko mina, gaizki sentitze hori, resakaren efektu hori, eta balantzaren bi aldeak pixka bat ez? Bai, energia horiek azkenean beti daude. Adibidez, ez dago gauik egunik gabe, edo ez dago tristura zorionik gabe, edo ez dago osasuna gaixotasunik gabe, edo ez dakit zuk geroz eta lan gehiago egin, geroz eta denbora gutxiago, denbora libre gutxiago zure gauzetarako, edo ez dakit geroz eta diru gehiago, geroz eta gehiago gastatu, edo Gero ez da gehiago edan, resakare handigo, ez? Bai, hori da. Eta ez dago mundurik bi energia hori gabe. Alde bateko gauza gabe, bestea ez dago. Ez dakit, no? Bi energia behar dira, eta gauza bat eginda, bestea ekin ezin den zerbait da. Behar bada, esan genezake ere bai, makrobiotegarik ez litzaktekela egongo, gaur egun kontrako elikadura tradizional hori hain kaltegarria ez balitz. Adibidez, guk askotan aipatu bezala aurtengo udara adibide garbia izan da ez? Training camp bat egitea erabaki genuen Luz Sansoberren, Frantziako Pirineoen Frantziako aldean, bizikletan igararrezko bueltak egiteko, eta han mikro aurrean duzuen Aitor eta horren beste informatu den Aitorrek igararrezko janak egin zizkigun, txokolatea gorde egin behar, hor zer gertatzen zen? Makrobioteka nun geratu zen? Bueno, azkenean ez dakit, makrobiotika ere ez da, leheno esan dut, ez da dieta bat, ez da hau egin behar duzu, eta hortik ateratzen bali maza kabota ja etxai errespetatzen eta pekatua egin duzu eta ez, momentu horretan ezakit, lagunakin jun, Luis Sansoberrera eta igual... Txokolatea ikusi eta ezin eskua geldik eduki, Ezin, momentuan igual egiteak azun makroetikarikoena da, ez dakit, gozatzea. Onura gehien egingo izuna momentuan daukazun txokolate hori jatea, horri behar duzu, eta horrek egiten dizu onura, ez? Azkenan nik makroetikara jotzen duenean da onura bilatzea aldera. Beste modutara onurak ez zutelako bilatzen, baino Luis Sansoberrera junda, nahi txokolate horrek momentuan onura eta, eskatzen bai gorputza eta hori nahi behar modu, hoxe jaten dut, ez? Gero bueltatuko naiz etxea eta egongo naiz ni bakarrik, bakarrik nagoenean da inorren inguruan ez dagadenan, nire ohiturak eta mango ditu. Lagunak ineonen da, beraz, etxeko zopa tristetik atera, etxeko abena tristetik atera, eta kanpoan, txokolatearen alegria eskertzen da orduan. Bai. Dena behar dela, ez dakit. Edo elketako gaztatarta. Horren ospetsu egin den gaztatarta.
Bai, nik adibidez, asten zehar nire ohiturak oso ondo ematen ditut, eta gero beti izten da ostirala larun bata, eta, bueno, nire gorputza ematen dizkot, nire txokolate eta nire gauza, nire Kapritxo batzuk, pekatu txikiak, eta, bai. Adibidez. Deno gara pekatari, Aitor. Hori, aitortu behar dugu. Bai. Bueno, izan behar da. Bai. Aurreko astean eukin nuen, ezagik, proba bat, eta atzo analiziak, eta esan nuen, bueno, egindako hain dago, eta oain ja ez ditut evidentziak edo entregatu behar. Eta, bueno, analizik ez daukat, proba ere ez daukat, bueno, gaur mendi buelta goizean egin, bazkaltzea hori arki jan, eta gero oain hemen entzulekin da, zure gurrupetoko saioan estrenaldia egin baino lehenago, txak, txokolate pixka jan. Premio etorri da beraz, larun bat arratsaldean. Hoi da. Ongi, beraz, hori, makrobiotika ere ez dela zerbait estriktoa ez, leheno komentatu dugun bezala, eta bueno, askotan, buruak ere lan handia egiten duela, eta buruarentzako onuragarria dena ere kontuan hartu behar dela, momentukoa ez. Bai, erabat ados. Hori da nik uste egin barrekoa ez, azken makrobiotika tresna batzuk ematen dizkizu, zuk zure helburuak eta zuk zure zoriontasuna lortzeko. Eta tresna horiek aplikatuz, eta momentuan zoriontsu izateko behar baduzu hor lagunakin gustora edo denarakoa txokolate pusketa hori jan egiten duzu. Eta igual hobeto zaude hor muturren aurrean daukazun txokolate hori jan baino. Bai, azkenean aguantatze horrek ere gero sortu dezakelako kalte bat ez, agian osasun aldetik ez, baina buruan beti bueltaka ez, txokolate puska hori jan izan manu, eta ez dakiz zer, nik alde hortatik bere garaian suerte izan nuen bideo batekin topatzeko, eta bertan tipo honek zioena zen, berak pisuarekin beti izan zuela tendentzia pisua hartzeko eta pisua kontrolatzeko zailtasunak, eta honek inungo dietarik ez zuen aipatzen, baina bai komentatzen zuena zen, konstantzia bat lortu alizateko, berak bilatzen zuela nolabait, egunean jaten zuenaren 180 osasuntxoa eta ona izatea, eta gero gorputzari edo buruari satisfakzio hori ematea, 120 bat, hain onak edo hain osasungarriak ez diren jaki gustoko horiek jateko, ez? Pixka bat ekilibrioa bilatu, eta ez, dieta milagroso horien bitartez lortzen diren emaitza harrigarri horiek lortzeko helburuarekin, pixkanaka, konstantziarekin, eta zure helburua da pisua galtzea edo osasuntxu mantentzea edo gaixotasun bati aurre egitea, konstante mantendu alizateko 80-20 proportzio hori tipo honek erabiltzen zuen. Bai, eta oso modu hona iruditzen zait, ohitura batzuk eta konstantzian mantentzeko ez, nire urte batzuk atzera katx hori egiten nuen ez, nahi nuen edo 100 edo ezerrez. Batzutan izaten zen, aste oso bat 100 dena perfecto eman, utxegitearekin bera etorri, eta igual behar esaten nuen, txokolate ontza bat jandut, utxegin dut, joazten txokolate tableta osoa jatera ez, jake, utxegin dut, aprobetxatuko dugu utxa ez? Bai, hori da, eta gero hasiko naiz berriz gauzak ondo egiten, baina 100. Eta, nik uste azken urtetan egin dudala erreflexio bat horren aurrean da, esan. Saiatuko naiz gauzak alik eta hoberena ematen, eta igual 180 esan duzuna, eta, beti zure, 110 zure akatxoek egin, baina, hobe da txokolate ontza batekin gelditu, txokolate tableta osoarekin gelditu, baina. Baita, energiaren asuntoan bezala beti hori, konstantzia hori ematea ez, tipo honek ere esaten zuen, berak zuk bezala, agian dieta bat proposatzen zuela, 2-3 astetan edo hilabete pare batean mantendu, kiloa galdu eta forman jarri, baina gero hori, gainbera hasten zenean, lan orduak gora ezina entrenatu nahi bezain beste, pisua hartzen joaten zela, pixka bat elikadura alde batera uzten, eta berriz ere lehen zegoen egoerara edo okerragora itzultzen zela, eta horren soluzioa izan zela, hori kapritxo horiek egunero mantendu, burua nolabait hain estresatuta ez edukitzeko, eta nolabait konstantzia hori mantendu denboran luzeago behintzat. Bai, hori da. Gero egia
nire gertatzen zaidala, ba igual, esan dizuten, no ez? Asten zehar ematen ditut nire ohitura eta nik ondo, eta beti asteuroetan ba, izten dira, ba, leheno eipatutako premioak, ez? Kapritxoak. Bai, hori da. Aste guztian irabazitakoak, ez? Bai. Eta egia da, astelenak eta astearteak eta beti... ez gorrak baino, bueno, zailago egiten zaiala igual ohitura osasuntxoek aurrera ematea. Beti egoten naiz ondo, ba igual aste azkena izan, osteguna, ez? Ba, ja ohitura bat eta ja erritmo bat hartu ganean, ez? Eta horregatik ona da, ba igual ohitura horiek ba nolai deskansua ematea eta beste gauzak, ez? Ba, bueno, hain onuragarria, bueno, kapritxoa diren horiek sartzea, baino kontu zilioa dela askotan, ez? Gero zailagoa dela ere bai betiko eguneroko eta ohitura osasuntxo eta bueltatza, baina, bueno, oreka bat. Bai, eta hori azkenean elikadurarekin da bizitzarekin orokorrean ere bai, ez? Asteburuan beti aldatzen da pixka bat rutina hori edo ohiturak aldatzen ditugu, eta hori elikaduratik kanpora ere denoi kostatzen zaigu astelena asteartea pixka bat martxa hartu arte berriz ere horra itzultzea, baina bueno, nik uste burua sano mantentzeko behintzat beharrezkoa direla aldaketa txiki horiek, ze bestela rutinan sartuta erotuko ginake. Bai, era bat, azken rutinak deskansua behar du eta rutinan berriz jarraitzeko behar dira horrelako deskansu txute eta premioak. Hau ere dena bezala, neurrian ondo eta neurretik kanpo kaltegarria. Hau esan da, ez dakit, zeo zer gehitzeko geratzen zaizun, Aitor? Ez dakit, urrengo batean edo nahi bain badezu eta itzengo du gehiago baino fiskal duzatu geha eta nik uste gure bukatzen jumarko dola, bai. Bai, ordu beteko saio polita atera zaigu azkenean, arazo teknikoak izan direla medio hor tarte batean Aitorrek konexioa galdu delako. Ba, bueno, nik uste saio polita atera dela, gai ezberdina, ikuspegi ezberdin bat, eta entzuleak nik uste gustora izango direla, beste debut bat, beste fitxaketa bat, grupetoko kanalera, ja taldetxoa formatzen ari gara, eta ez dakit, Aitor, ze iruditu gaurko debuta, gaurko lehen estelarrau? Gustora? Bai, gustora gonaiz, oso gustora gonaiz, eta esan barrut, hasieran igual urduri xamar negoela, eta igual galderetan da, erantzunak ematerako gara, pixkat aria igual beharra da galtzen nuela, eta hor aipautako kontzeptu batzuk nik garbi ez ditut. Hori etzak esan, Aitor. Ez diagu notatu guk. Ez jakinok ez diagu notatu. Saltxeroa bai, hasieran esan dut, espertoa ez. Eta, bueno, hasieran pixkat urduri, baina, gero joan naiz konfiantza hartzen hitz egiten, da, gustora gonaiz. Pixkat grupetoko linean, ez? Espertoena da, baina, muturra denetan sartu eta hemen gai guztiak lantzen dira, beraz. Entzun duzuen bezala Aitor ere gure estiloko beste kolaboradore edo izlari bat grupetoko kanalean, Misterra Mikel nere buruaren antzera, eta horixe, podcast honi ja amaiera emango diogu, bihar pentsatzen dut Mikel bueltan izango dela asteburuko kirol emanaldiei errepasoa emateko. Eskerrik asko, Aitor, zure debutagatik eta espero dugu hemendik aurrera ere gehiagotan etortzea. Bai, mi esker Ander, usteagatik hemen zuen, edo gonbidatu bezala ekartzeratik grupetontara. Eta espero dugu zuei entzule hori ere, pixka bat, ikuspegi ezberdin hau gustatu izana, saio amenoa egin izana zuentzako ere, eta esan dagoa, bihar entzungo dugu berriz ere, eta espero dugu bihar ere pantailaren beste aldean zuek hor izatea. Besterik gabe, bihar arte. Gero arte.